garaipena zuretzat izan da gaurko Araiako Done Pedro sari honetan, esprinta aurreikusita zegoen eta gidoia bete eginda bere horretan. Esprinterako hautagai nagusia zalantzari gabe zuzinean. Bai, egia esan izan gure estrategia, zebiarre bai beste karrera importante bat dakau, eta, gorde egin ditun indarrak biharko, eta hoxe, guztua da zietelako. Egia da, hasieratik tropela azkar txikitzen joan dela, eta bai aurreka pentsa genezakela, agian esprinta izango zela, baina uste genuena, baina jende gutxiagorena. Bai, esan errepetxo batzuk igotzen genitun, eta oso gorrain da. Eta hoxe, gero eskerrak gehien bat bai Julen, bai Ekan taldeki daiz, behaiek lagundu jate esprina lantzatzen, da iesaldik ezkuten esprina baino lehenago, eta hoxe, eskerrak behaiei. Lasaitasuna nahi zen dute, baina ez dezu ez dare ardurarik hartu tropelburuan, bizkat jendea nahi bezala joaten alde utzi dezue. Bai, egia esan azkeneko buelta hauek arte lasai junga, eta gero, ikusi daunen karrera kontrola hartu hartzela pixkat, kontrola hartu dut, eta gero irabaztea lortu dut. Zorionak. Eskerrik asko.